Bueno, bide honetan, hiru ze ariketa ingo dugu. Orduan, funtzioa bada, sinu biekiz, eta eskatzen badigute, kalkulatzea, abszisa arratzarekiko paraloa diren, zuzen honen, funtzio honen, ukitzaile guztiak, ukitzailean ekuazioak, lehenko gauza da, ukitzailea ardatza x ardatzarekiko paralelo izan behar denzea, abszis ardatza gogoratu dela x ardatza, hau, bai? Ton, malda, 0 da, ba, zuzen ukitzaileak izan behar denzea malda 0 daukenak. Horrek esan edau, ukitze puntuan, derivator funtzionen, derivatoren balioa 0 izan behar dela. Ton, holan, hau da, derivator berdin 0 eginez, atarako ditugu ukitze puntuak. Beraz, derivatzen dugu. Bai? Eta, berdintzen dugu, berdin 0. Horrek ezen nahi dago, kosinu bx izan behar da 0, orduan, daukagun. Bx, kosinu da 0, hemen markatzen badu, da, 0 kosinu da, hamengo. Hemen neurtzen da kosinu, eta 0 zein da, pi biren eta iru pi biren. Orduan, bx izango dira pi biren eta iru pi biren gehi bueltak. Horatu bueltak egiten dira gehi bikapi. Gehi bikapi. Vale? Beraz, ekisa izango da pi laurden gehi kapi eta iru pi laurden gehi kapi. Ez, hasiko zari pentsatzen, hau ze hasten dela komplikatzen asko, eta, ba, brigatu zelan ez. Bueno, puntu hauetan, ukitzailea da x altzarekiko paraleloa. Vale? Eta ukitzaile horren ekuazioa, malda 0 bada izan behar da, i berdin f-a. Hau da, kalkulatu behar ditugu, f-ren balioak, pila orden gehikapi eta iru pila orden gehikapi puntuetan. Ingo dugu pila orden gehikapi. F pila orden gehikapi puntuetan zer da? Da, sinu honen bikoitzen, hau da, sinu pi piren gehi bikapi. Bai? Pi birenen sinua, pi birenen, amen, sinua da bat. Eta buelta guztizak ere, jausten diren ez. Beraz, hemen da bat. Beraz, puntu hauetan, hemengo ukitzailea, i iza berdin bat. Ukitze puntua zein da? Pila orden gehikapi, koma, bat. Eta, zein da ukitzailean ekuazioa? I berdin bat. Besteetan, f, iru pila orden gehikapi puntuetan, izango da. Sinu, eta da, iru pi biren gehi bikapi. Iru pi birenen sinua, hemen dago iru pi biren, bere sinu, da, minus bat. Bera da, minus bat. Beraz, puntu hauetan, ukitzailea, da, iberdin, minus bat. Vale? Goratu behar duzuna da, funtzio trigonometriko bat agertzen denean, eta ekuazio trigonometrikoetan ebazterakoan, ba, angeluaren balio posibleak beti izango dira tablatik edo hortik ataratakoak gehi bueltak, gehi bikapi. Gero, x-a bakantzen dugu eta hauen balioak, oda, hasierako funtzioaren balioak puntu hauetan zein dan kalkulatzerakoan, bai, konturatzen gara, danetan emoten duela balio bardina. Vale? Eta hori, alizango benuketara, segituan ukitzaren ekuazioa, ze, izan behar da, hau, ze, f', 0 da, eta gertuko zan, i berdin f-a, gehi, f'a, bider, x-kena, eta hau ze, dana esagertzen da, f', 0 da lako. Vale? Beraz, hau izango zan, ukitzaren ekuazioa, eta gertuko ziren, pila orden puntuan, sinu pi biren, kalkulatu behar duz, sinu bx izan behar da, bai? Hori bideri pi biren, gehi bikapi, beraz, beti moten dago bat, eta iru pila orden gehi kapi puntuan, da iru pi biren gehi bikapiren sinua, minus bat. Ez tekitu bertu dan, egon da berri.